Lepoko ariketa batzuk, isometriko batzuk, lepoa indartzu edukitzeko. Eskua hartu eta indarra egin eskuaren orantzan. Konturatuko zarete, alde hontako muskuluak gogortuko zaizkizuela, 5 segundu eutzi, 5 eta 10 segundu bitartean, atxeden hartu, bestea. Indarra egin, konturatuko zarete, oraingoan alde hontakoak gogortuko zaizkizuela, atxeden hartu, aurrerantz, berdin, eta atzerantz, indarra eginez, eutzi, eta atxeden hartu. Horrela, 5 errepikapen. Lepoa lantzeko beste ariketa bat. Xerita, aurki batean, ariketa zuzenen jarri, eskuak aurrean daukadan mailan heldu, eta alde batera bira egin, eutzi, eta beste aldera. Eutzi, ariketa gehien, eta beste aldera. Horrela, 10 errepikapen egin arte. Ondoren, ezkerreskua atzean sartu, eta eskuinarekin, albo batera lagundu. Berdin aldatuz. Eta azkenik, aurrerantza. Luzaketa hauetan, gutxienez, 30 segundu egon beharra daukazue. Nahizetan gutxiago nahi zen, gutxienez 30 segundu. Ondoren, lepoa indartzeko ariketa simple bat. Gora begiraetan, belaunak flexionatu, eta lepoa zuzen daukagula, lurretik 5 segundu, altzatu 5 sentimetro inguruan. Eutzi, 5 segundu, eta atxeden hartu. Berriz, eta atxeden hartu. Horrela 5 aldiz. Ondoren, albo batera etzan, beste almohatxo bat hankartean sartu, eta atxeden hartu. Berdina, 5 aldiz, 5 segundu. Txatu, eta atxeden hartu. Eta berdin, beste aldera. Altxatu, atxeden hartu. Altxatu, eta atxeden hartu. 5 errepikapen gutxi iruditzen bazaizue, beti egin daitezke gehiago. Kontuan hartu, bakoitzaren gaitasun, eta muskulu egiturarekin.